Baina, naiz eta arreba lanean leher eginda ibili eta lehen bezala Gregor zaintzea aspertuta egon, amak ez zukeen haren lekua hartu behar, eta Gregorrek ez zukeen baztertua izan behar. Izan ere, han zegoen garbitzailea. Aiargun zahar hark, bere bizi luzean zehar gauzarik txarrenak jasan izan zituenak bere zurdura sendoari esker, ez zion nazkandirik Gregorri. Jakin min, berezirik gabe, egun batean kasualitatez Gregorren gela zabaldu, Gregor ikusi, ura bai harritu, inork sasatu ezarren batera eta bestera korrika, eta besoak antsumatuta geratu zen bertan, zurtuta. Ordutik aurrera, ez zuen utz egiten goizero eta arratsaldero atea zirrikitu eta Gregorrik irik egin gabe. Hasieran, itxuraz lagunartekotzat jotzen zituen hitzekin deitzen zion, esate baterako ator kakalardoa edo ara kakalardo zaharra. Gregorrek alako ateraldiei erantzunez eta geldik erantze zen bertan, atea zabaldu ez balute bezala. Hobe zuten egunero gela garbitzea agindu baliote, kokoak ematen zionean gogaitu beharrean. Behin batean, goizean goiz, euriak gogor jotzen zuen leioan, agian udaberria iragarriz, garbitzailea berriro erretolikarekin astean, Gregor zeharo zutu eta harengana beratu zen astiro eta eskaz, erasotzeko bezala. Beldurtu beharrean, ordea, garbitzaileak ate ondoko aulki bat kora jaso eta hau zabalik geratu zen bertan, euskuko alkiaz Gregorren bizkarra jo arte ahorik existeko asmoz. Ez duk gehiago hurbildu behar, galdetu zion Gregorri hark berriro buelta ematean, aulkia berriro txokoan utziz.